calcio.info. Etorri gara, ba, errebindikatzera, ba, demanda eta oferta bete dezatela, ez eskusatzea egon zen epai zea horretan, horrek ez duela esaten, oraingo politika linguistikoak egin behar duenik atzera horren atzera, horri gezurra dela hori, eta badutela aukera oraindik ere, ba, bueltatzeko politika batera nun hizkuntza politika demandaren araberakoa den. Eta, bueno, baitare esatea, ba, aurreko gurasoekin egon zen liskar horrekin, ba, ez dutela ezer lortzen, euren onurako ez dela, ume horiek ja ez daudela aurreskoletan, eta hori besteik ez, horretara igoko gara eta itzengo dugu. Batean, hori gure seme alabek, eskubidea dutela euskaraz ikasteko, horretan borrokan jarraituko dugu, eta, bueno, iruditzen zaigula sententziarena aitzaki hutsa dela euskara kentzeko. Eta ez digula balio aitzaki horrek. Sinadurak langileek sartu dituzte eta guk guraso moduan zitzailekin batera, langileekin batera bai sartu dugula mozio bat. Horregatik gaude gaur hemen ere zarata bizkat egiteko, ez digutelako ere zuzenean azalpenik eman. Orduan hemen gaude entzun gaitzaten. Eta gainera hori, ba, mozio bat ere eztabaidatuko delako eta bertan sartuko gara, osoko bilkurara sartuko gara, hori defendetzara.